modu berria da. Zuk ez dakizu? Ez alduzu entzun, Ramoni. Entzun ze... Beira, jarriko izut ba. Bai. Aurtengo korrikako abestia. Ui, baiz etxo eta entzun edo. Bai, entzunagat, entzunagat egite da. Bai, ondo. Gustau altzaizu. Asko. Oh, bai? Bai. Ah, beira, ze Euskal Herria bitan bananduta ukidun galdera bat izan da hau, eh? Ara, bitan bakarri? Bai. Ah, bueno, bai. Ondo, beste gai batzutan, bostetan da, bostaldetan da banatze geha, bitan, bai. Errexo, gero. Oh, ah, bila, ondo. Bai, bestela ez ginean Euskal Herria izango, eh? Hombre, hola, hombre, ez deno batera. Bat, egin, ondo. Bez, ba, nahi asko gustatu zait. Asko gustatu zait, ikaragarria egitza zait. Egitea da, umentzako, porque, bakizu, gizarte bat umekin asko arduratzen geanak, eta umentzako, bai, hoy ez da erresa ritmoa, ez da erresa ere letra, irakasle gaixoak, zu bakizu zen burua usteko eki dituzten, zein erakutsi behezu letra honda? Alde hortatik. Zure ustez garai batekuako biak, ez? Gregoriano eta... Hombre, bat korrika, bi, erresak. Nio, hemen, nik uste, ala ere, arrozo jakazu pixkat, eta Ferminek, ate barko luke YouTube-en bideo tutorial bat. Hombre. Esplikatuz nola eman bardan pauso bakoitza. Oida. Nola da, Fermin? Gure ritmora. Dantzaiteko zaila da, baina badan esati batzu. Bai, beak esateuna berez ondo ulertzea. Nola, bai? Orain altxa eskubikoa. Ka! Klika! Orain altxa eskerrika. Ja. Erraixa da, Ramoni, baina pixka praktikatu inbardezu, eh? Eta gero badago haintxo gatzen nahi, badago. Oire, guri adaka. Baitako dago, beste bat ola. Ta. Ra. Ba. Ra. Ra. Ra, Ramoni. Ra. Ra. Ti. Ba. Ra, Ramoni. Ta. Ramoni. Hombre, zaila da, zati hori, pixkat. Da horretik YouTubeko tutorialean Ferminen laundiko zion. Pixkat, beha jarrita hor. Hau zer da, ikustek, errap! Ez, Ramoni, ez! Ez da! Ramoni, hau da, trap! O, dancehall, o, itakon bat. Ha? Tra! Hoi, entzuna zenon. Bueno, baina guria izan da, za! Oida! Za! Bera, bai, bera, nik uste oi Ferminek hartuko lukela, eh? Zateak osan beha mantilla batekin. Tra! Ba, oita abarkak, Fermin mantilla abarkak eta za! Urrengo urteko abestillak. Urrengo urteko badaka. Ondo. Bai. Baina abestilla eharra, letra, eh? Oso. Bueno, bai, oso sonoria da. Mat Marcel egon. Letra. Gustau zaizu, eh? Bueno, tira. Bueno, baina zuen mantxotze bat zua dies furian tartea. Bai. Botatze ditue. Bai. La furiak. Zesateua. Herri feminista taskearen alde klika! Herri feminista taskearen alde klika! Ei! Botatu hor, eh? Errepublika feminista hola gakako... Gora, errepublika feminista! Igual horregatik ikidu igual, hola, bitaldeen, hola, asatea. Igual, hau ere bat zuei etzei, bate gustatuk. Baiz, jendeak esaten. Baina, mierda! Feminismo, ni, bai, orduan igual horrek... Hola, hijoa. Bai. Nio. Bizartia. Berotik, berko deu? Eh? Berok edako... Ah, bai!